Azokak eta zuek antolatzen zenituen, ez da? Zezu sartu zinenean nor zen Gerediagako lehendakaria sare horretan? Nik uste dut astolatar bat. Oso Txarinez eta bera Kontxi uste dut. Uste dut Kontxi zala. Betzia da, ez da? Osea, Gerediagaren jaiotzean, du bakarrik hartzen parte, esan dezagun, nazionalismoak edo eskerrak, baita ere, Durango karlismo tradizional batek ere hartzen du parte, ez da? Bai, nik uste dut hori alde batetik, ez dakit nor mogiduko zuen baina, kontuan izan behar zen, garai hartan, ez agertzea oso argi gauza. Eta orduan, izan behar zenuen, jende guztiekin ero sartu eta egotea hor barruan. Eta, hor zeintzu mogitzen zuten, hor bizundia gauza eskuzango tipo zuelo esateko. Leopoldo baino, Leopoldo nundi jokatuko duen, ez dakit. Da zaila. Baina, nik uste dut filosofiarekin egitzen ziren, osea, sentitzen dut baina. Ez, eta Gerediagaren barruan movimentu politikoak eta eragina izaten zuten horan modu nabarian edo ez. Alan ere nik uste dut, baten bat hor goitik, zegoen susmorekin, hor planes de urbanización eta ibili ginean, bilera bat ingenuen arkitektuekin eta beste jende batzuk, Gerediaga barruen eta tal, eta ingenuen astolan, egiten genuen bezala, eta egun batean eto bezitzen, toki gure zibila, pero polizia zer egiten genuen, eta esplikatu genuen, zazken baten hori esan gauza politiko bat, eta esplikatu genuen, hori etu zen. Gerediagak ez zuen izan horrez aparte beste problemarik orduan justizia. Izan zuen, azken baten, azok egiten zen egistean. Baina arazo batzuk izan ziren, izan zen, oztopo holan zuzenki ez ziren, baina zan poner txinikas. Eta egun batean, urte batean bintzat, ni gogoratzen nintzen ez, arazoa zeuden gobernu zubiaetik egistean egitea. Ez dakiz, eta horrez gero, eraman zen merkatu bezala. Baina, horako gauzak. Baina hori gare datan, gauza normalak ziren. Atorear.